San Pedro eta Donibaneko eta San Pedro, hor dira leia bizia. Baina ezin dugu astu altxorrean San Pedro tarren duten segundu mordoska baserri. Hori da, orduan bi talde hauetatik nik uste dut desberdintasuna hor dagoela. Batzuk, naiz eta esan dugun bezala, ziabogara arte dena ematen jun, batzuk lasaixio daude bestia baino, zuk esan duzun horregatik, 13 segunduko altxorra hor dago eta hori asko da. Orduan, orain bezala mantenduzio nahikoa da, ez? Hala eta guzti ziaboga arte tope ematen da, ez? Alden gehien ateratzea eta gero, itzuli erakuan, lasaixioa hartzeko, ez? Nik uste dut, Orio puntetatik kanpora hobeto ari dela, pixka bat hasieran Bahia barruan galdutako hori hobeto egin dutela, eta edozein kasutan Pasaiako biak dira leia bizian, eta ez dakit San Pedro ezote dabilen Bizpahiru tosta aurrerago edo. Zertxo bat aurreago, ez? Esan duguna, hor papera bere buru hor mantentzen badute, ziur daukate ja bandera beren etxera eramango dutela, eta ez dirudi, baina 13 segundoko altxorro hori joan den igandean lortutako hori beste modu batean gauza estropada planteatzeko ematen dizu, Naiz eta aurrerako irteeran inorrez bastarrea utzi, baina hor barruan eramaten duzu abantaia pixar hori, ez naiz eta ez kanporatu eta esan beti hori ez da abantaia dena burrukatzekoa dago oraindik, baina hor txoko bati esaten duzu, dena burrukatzekoa dago, baina guk altxor hori dugu, ez. Edozein kasotan uste dut, itzugarrizko estropada ikusiko dugula, ari gara ikusten, eta ez dut uste distantzi itzugarririk izango denik amaieran utzi guztien artean. Benetan oso parekatuak doaz. Borroka gogorraz, lehenengo igandeko paper hori hobetzea juten dira denak, atzetik daudenak gainditzen duten hori, o bestean aldeatzen diran, denak alden paperik onena egitea, Edozein kasutan, hor dira balizak kanpokaldekoak begibistan, San Pedro izan dezake abantaila pitin bat. Galiziarrak atzean dira orain helikopteroak emandako referentziaren arabera, Orio ongi sartu da 3. postuan eta Galiziarrak atzean dira baserri. Esaten genduen, papera hundile egin zutela eta balitekela, beren buru estutzea lehenengo igandekoa izan, behentzako nik uste pixkat izan zela uste gabea. San Pedro nabarmenki aurretik, badira hor 6-7 segundu igual. 9:59, Donibaneko, hor nunbait 9:54, 6-7 segundu, 3 segundu, Donibane eta Orioren artean, Galiziarrak ere handira. Hori pila bada, estropader dirako 6 segundo eta gero... Lehendikan beste 13. Beste 13 ja pila bada, orain barreurantzian jungo dia etena zainduz. Zanuke paga batzuk hartuz eta abantaila hori mantenduz, ez? Eta zenolako bigarren luzea ikusiko dugun Orio eta Donibanekoen artean. Horre egungo da burruka, Ziaboga naiz eta atxesiotik atera, badirudi hori gehiagoa dijoala. Hasi eginda, hori hasi eginda. Hazen nolako saioa, jaun Andreok, hor dira San Pedrokoak, bandera erdia eskutan dutelarik okerra hundirik ez bada. Haize askorik ere ez da, orain baga aprobetxatzen alegindu beharko dira. Aldeak dira, hemen barruan haizea nahiko baretu eginda, lasai dago, kanpoan pixka bat, itzazo erekila nola dagoen haizea brisa gehiago dago, traba pixkat egiteko, baina, bai dago aldia laukaleak berdina direla, ez du zertako inoko babesarik eta hor berdintasunean jokatzen dute denak, ez? Eskura dauzkagu denbora ofizialak, honena lehendabiziko Ziaboga horretan San Pedrorentzat 9 minutu eta 59 segunduz, Donibanekok 9:45 egin du, Oriok 9:48 eta Meirak 10 minutu eta 4 segundu. Hor dira beraz, epaileek harturiko denborak, eta badago bai errenta handia. Eta kontutan hartu behar dugu, San Pedro gaur 9:49 egin ditula, eta ongi gainditu dutela joan zen astean eginiko denbora orduan 10:20 egin zuten San Pedro tarrek, gaur 9:49, egia esan itxasoa ez dago marka egiteko moduan, baina San Pedro tarrak gaur ari dira frogatzen urte osoan zehar beraientzat garaipenaren giltza non izan duten. Erregulartasun horretan baserri, hain zuzen, kontxan ere erregulartasunak emango dio seguruenik San Pedro hori bandera.
Bai, dudarik ez do, talderik gogortzuena aurten San Pedro da. Izan duzuten, hankasartze o utzune hori, Santurtzeko hori, jende guztia jarri genuen kolokan, beren, erregetasun hori. Bai, Hori odator orain Donibanekoen aurretik, Jaun Andreok. Bueno, Mikel, bien bitartean hemen San Pedro tarren ordezkari bat agurtuko du, Luis Javier Etxeberria, Salaberria, badirudi ia zorionak emateko moduan gaudela, baina oraindik itxaro egin beharko bukatu arte. Bai, beti esaten duten bezala estropada bukatu egin behar da, baina, ziaboga aurretik ginean, eta ez bada ezer ez beharrik, pentsatze irabaziko deula. Bueno, lehen da biziko etxai nagusiena aurreko igandeko denboren arabera, Meira zen eta oso urruti sartu da, Meirak iaia bildurrik ez duzu emango, eta orain momentu enten egon daiteken arerioek gogorrena behar bada Donibaneko izan daiteke, naiz eta badirudien orain Orio aurretik sartu dela. Bai, nik uste Donibaneko eta Orio ilaparian ziala, ziabogan 2 segundo izango zian eskaz, eta oain ondo datoztela. Zuen lehen da biziko helburua bandera lortzea zen, baina nik uste orain bigarren helburu bat ere badaukazuela, tanda irabaztea, horrela garaipena borobilagoa baita. Bueno, gure helburua bandera irabaztia zen, oain, 2 igandetan irabazte hobe. Eskerrik asko eta zorionak aldez aurretik ez ditugu emango. Eskerrik asko zuei. San Pedro tarrak posik ditugu baserri eta hemen Galiziarrak. Bai, Galiziarra badirudi, ben burua pixken bat estutzea, lehenengoan etorri ziren, ezer galtzekorik ez zuten, ze gertatzen zen, eta indarrian daude, hemen daude, baina nik uste gabia izan duzutela joan den igandekoa bigarren egitea, ez? Gero atxatu gure bai, bigarren igandean ze gertatzen den, ez? Beti izaten da talde bat beste porrota egiten duna, ez? Ja ikuste duzu zure burua galduta edo eta pixka bat atzetik, eta ja berdin zaizu 5 segundoa iritsi o 10 segundo, eta ja porrota hor gertatzen da. Eta Donibaneko eta Orion artean 2 segundon aldea bakarra dago Donibanen aldea, eta ikusten dugunez 2 segundoin aldia Orio aurreti dauka. Eta ez hori bakarrik. Meirak hori 8 segundu eta momentu honetan estropada oraintxe bukatuko balitz, nik uste dut Oriok lortuko lukela sailkapen nagusiko bigarren postua. Bai, eta dudarik gabe horta dijoazte, ikusten dute Meira atzeti dagoela eta